igandean festaldia izango dugu ekainaren 5ean Iruñako karriketan 1512-2012 Nafarroa bizirik ekimenak antolatua. Honekin nahi izan dugu uztartzea gu definitzen gaituzten bi elementuak batetik 1512an Nafarroa, Euskal Herria, Euskararen herria konkistatu egin zutela eta hori salatu, hori gogoratu eta bestetik 2012an bizirik esan nahi du oraindik badagoela herri bat bizirik dagoena, oraindik herri honetako sektore importante batek amesten du duela 5 urte galdu genuen soberania hura berreskuratzea. Horretarako funtsezkoa da guretzat Nafarroa bizirik 1512-2012 Nafarroa bizirik ekimena bezalakoa jende voluntarioa ezinbesteko dugu guztion partaidetza, zue guztiak osatzen duzue 1512 Nafarroa bizirik eta orduan hemendik deia egiten dizuet batetik gurekin lan egitera ekainaren 5ean dana ongi atera ahal izateko eta bestetik Euskal Herriko txoko guztietatik ona etorri gurekin batera ongi pasatzera ahaztu gabe gertara tamalgarri horiek. Berez, hemendik Nabarreriako irakurle guztiei gonbidapen berezia luzatu nahi dizuet gurekin bat egiteko ekainaren 5ean berez Nabarreriako lagun guztiak Iruñara. Hasiko da bezperan ekainaren 4an Iruña kantuz berezi batekin. Eta hori kantuzalen elkartearekin batera antolatuko da hori. Hilabeteren hasierako lehenengo larunbatan egiten den kantuzale berezi bat. Ekainaren 5ean, bertan jaialdiaren barruan informazio gune bat izango dugu Maieta kalean daukagun egoitzan. Eta bertan materiala salgai egoteaz gain, eskolako informazioa eskainiko da. Kale jira bat burutuko da eguerdiko 11etan, egunari hasiera emateko, Nafarroako erregeen jauregitik, artxibategi nagusitik. Eta bertan dantzariak, sanpantzarra, gaitariak, txalapartariak eta bestelako animazioa egongo da. Memoria gune bat egongo da ere Mercaderes kalean, egun osoan zehar, goizeko 11etatik arratsaldeko 8 arte, eta bertan parte hartuko dute Tamiela, txalaparte, euskal memoria, astuak, eguzki bideoak, eta guk ere. Eta eskulangileen salmenta postu bat ere egongo da. Arratsaldeko 6etan, gune honetan bertan, Mercaderes kalean folk kontzertu bat egongo da Ipar-Folk taldearekin. Erakusketa eta mahai inguru bat egongo da ere Zaldiko Maldiko elkartean, goiz osoan zehar, eta bertan egongo ikusgai Amaiurko gazteloaren maketa, irudimentutako maketa. Herri kirolak egongo dira Burgoen plazan, 12tatik ordu bat erdietara. Eta, froga kombinatu bat egingo dute Amaiur, Txantra, Basaburua eta Berrozarko taldeek. Biziri gunea ditu dugu kontzertu guneari eta arratsaldeko ordu bitatik El Trono de Judas, Iroka, Rosto Pilotes Txirrauz eta Eskatu taldeak egongo dira. Talde hauek dira Nafarroen konkistaren musika bilduman parte hartu dutena, besteak bestez. Txikientzako gune bat egongo da San Francisco plazan ere, 11 herritatik aurrera, eta bertan gaztelu puzgarriak, tailerrak, dantzak eta karikaturak eta dira ere. Ekitaldia burutuko dugu eguerdiko ordu bat herritan, Gaztelu plazan, bertan Carlos Hirugarren jarrera. Eta bertan datorren urteari begira prestatu dugu manifestua eta historiari omenaldi txiki bat egingo dugu. Eta herri baskari bat ere izango dugu Hiruretan, eta ondoren dantzaldi bat. Eta bonoak ditugu jasala Iruña Zarra tabernan, gure egoitzan Maieta kalean, eta gure emailaren bidez, info abildua 1512@iruñatamabi.com.